asko. Agustin Esnarro, Gabon. Esnarro, Ilaski, Gabon, hori da. Ta Angelina Jolik urdure jarri nau. Kaixo, Gabon. Angelina Boroba. Zemo gure, oso ondo, zugaz oso posik hau zemen. Bai, bai. Posik, eta zarelako. Mi esker benetan. Eta gizue, nolako gau divertigarria pasako dugun gaur ere, Jogurina Borobarekin, Bilboko... Zeratuko gea, behintzat. Bai, noski. Zu artifizialak berarekin ikusiko ditugu. Hori da. Bilboko artista hundibo honekin, Jogurina, zuk nola salduko zeniko jendeari nortzaren da zer egiten duzu? Nik uste sortzaile bat naizela. Nik alako haitz haundila artista eta hori ez dute niretzat sentitzen. Eta orduan, nik normalean, ez naiz ez travestia, ez argazkilaria, ez aktorea, dun nasi bat, ez? Denetarik gustatzen zait, eta egoten naiz sartuta hainbat eta hainbat gauzetan. Orduan, disziplina ezberdinetan, saltxadan atan, bai? Renazimientoa. Ondo, ze ona! Hombre, normala. Ni oso renazimentokoen, nahi? Bai. Ni oso amasaigarren mendekoen, nahi? Baita egiten duzu normalean? Berdiarua maitu eta argitasun etorri zanien, horrelako artistakin. Errenazimenduari buruz eta hainbat gauza gehiagori buruz hitz egingo dugu gero Jogurinarekin, baina zuek ikusi dezazuen Jogurinak besteak beste zer egiten duen, hortxe daukagu bere azkenengo hitetako bat, alegia kantua kantatzen ere, kantatu ere egiten duelako, eta hasi nolako bideoklipak prestatzen dituen. Hortxe daukagu bat, orain ikusiko dugu, Jogurina. Hau asko mugitu da. Esnekien ingurukoa. Hau da edo maite duzu. Eman, orain ikusiko dugu. Ze bideoklip da? Hau da esnekiak gogoko ditut abestiko bideoklipa. Egin genuen Baiderion eta Artzeniagan uste dut, eta, izan zan oso polita ze bapaten egotea mendian eta giroa oso aparta zan, nire lagunarekin hause da Blas, Venezuelako butila, eta, nire bideoklipan bazan ere zenarra. Hau dira Lori Astorek eta Nati Ortidez Zarate, haiek ere parte hartu zuten bideoklipan, eta izan zan oso divertigarria. Ere gogorra, ze alako gauzak normalean, lan pilo bat egin behar dezu, baina nik uste nahiko polita eta azkenean jendeak ikusi egin zuenean. Azkenean zaintzen duzuelako irudia be bai, eta historia bat kontatu, zuen kasuen. Oso garrantzitsua hori zuen kasuen. Orduan esniari buruz hitz egiten zuenez, zuriz jantzitan eguen, egun ez da gauza handirik, baina zaiatzen zea pizkat pertsonaiak egiten eta zere mundua ateatzea. Gero hitz egingo dugu, Ilaski besteak beste, bakoitzari ze esneki gustatzen zaizkigune gehien. Esnekiak gustatu zaizkizun. Pilo bat. Ez ara bakarra. Eta zu artifizialak? Bai, asko. Baina, ni ja... Gaur, Kastiloko etxe baten zuak ikusi behar ditugulako, Agus. Eta Agusek esan digu, etxe hona dela, ez da? Oso etxe hona da, Kastelloko etxea, Peñarroja, hainbat sari irabazita, besteak beste Donostian sari potolo asko. Hori? Oso gustora ikusi ditugu, Bai, nik uste dut, zira batetan nahiko lasai june egin diala, eta oso bitzikeria asko, eta bapaten egon dia, hazi egin dia pizkata hunditzen, eta gero, nik uste dut bitzikeria asko egon egin diala. Gustauzat hori, txikiak hunditzen joan da, pizkanaka. Hala ere, nik esango, zorionez, hau ez dela zientzia zehatza. Hau da, ikusten dana eta gero bakoitzak zer neurtzen dagoen, ezta? Eta batzuntzak zer da garrantzitsu ezalatie, beste batzuentzat kolorie, beste batzuentzat formak. Manik aitortuko txutie, gero eta gehiago gustatzen zaidala eta hau ja neure gauze bata, eta oso eritxe pertsona da, distiratxuek dien zuek asko gustatzen zaizkit. Eta hauek izan die, zalantza barik orain arteko distiratxuenak, oso distiratxuek izan die, oso kolore ederra izan dute, eta niretzat politxenak orain arte, Bai, emozionalta ikusten zaitu pizkat, Oso politxek izan die. Eta gainera, bai, Jogurina eta Ilaski txaloka eritu dira, eta txaloka hasi direnean gainera jendea animatu egin dute, eta txaloka hasi da baita ere jendea. Normal. Gero nik uste nahiko garrantzitsua dela, egunak, zenolako egunak. Egunak garbia baldin bada, asko hobeto ikusten dira zuak. Hori esan dugulako, orain arte gaur haizea purtsu bet badabil, eta duen ke hori, joaten zen eta zeruan geratu dira koloreak hobeto ikusteko, orain arte bakea bertan geratzen zelako, eta gu geure iritzi ematen hasi gara, baina jakin behar duguna da, unai preste egongo dalako. Hori da, ea beak nola ikusi dituen pasalokutikan zuak eta jendeak, nolako reakzio izan duen zuekin, Peñarrojarekin, unai, aurrera. Basue bezalaxe, txalo zaparragadak entzun ditugu, jendeak gustore ikusi ditu, gustatu atzaizkizue? Bai, noski. Asko edo zenbat? Asko. Ez. Zuri ez, Ez dut uste gaindituko duela
No, Horreko pizka unekoa. bat, bai, pizka bat motelago edo... Oie, Sí. maite, faltan bota dezu. Bai. Zuri baina asko gustatu zaizkizu. Bai, Zer da gehien gustatu zaizuna? traka finala noski. Azken traka, bueno, traka hobeagoak ere behar bat ikusi ditugu, polita izan da, ezta? Bai, bai, Ikuskizun polita behintzat. Bai, Eta orain hemendik zer zoazte, parrandatxoa egitera, edo etxera lo egitera, edo... etxera lo egitera. Txintxo, hemen bilbotar bakarrak txintxoa diena gaurko. Oso ondo, mi esker eta aste nagusiaz gozatzera, Berdin. Bueno, ez txonon, gauza, astu zait. 0-tik 10 Hori da, puntuazio egin behar Bai. dugu. A ber, 0-tik 10, ta. sei. 6. Zazpi. Zazpi, eta nik zazpi tardi. 6, zazpi tardi, primeran. Oso Ederto. ondo, nahi, eskerrik asko, biharrate eta unai zuez ibili txintxo gaur mesedez. Ni beti txintxo. Gaiztakerik egiteko eguna da gaur, traka aipatu dute, eta guk orain traka egiten segiko dugu. Bueno, ikusten dugu Jogurina jendea, borobarekin, bai. izozakitik gora hortxe Mazarredo alderantz, gero Abando Ibarrako irudi batzuk ere ikusiko ditugu atzokuek sekulako giro egon zelako hemen, kotxe pezin pasa, eta behitu segitutako dira horrek, Azek festa dukitzen duten ontzia hauek, oraintxe bertan bi ontzia hondi gainera pasa dira, euren festarekin, euren festa bereziarekin. Ze punto jarriko txago? Bueno, nik zazpiko bat emango diet, besteak beste Peñarrojakoek badakitelako traka indatsuago, luzeago eta dizdiratsuago egiten, gabe egin dute, egia esan, nik zertxo bat gehiago espero nuen, ala ere oso ongi bat ematen diet, zazpi bat. Nik 8 bat emango dio. Oso ondo. Bai. Nik beste 8 bat, niretzat atzokuek baino politxoek gainera. Oso ondo. Atzo bezortzi bet, ikusi dugu zeruek gehiago bete zaudela, beste ritmo bat eta bar. Hori da. Bai, eta, bueno, basko sobiek izan diela, baina gaurkuek oso politak iruditu zaizkit, oso dizdiratu izan dielako, eta gozatu detelako. Ni beste gauza esan behar dut, Bota. ze nik gaur ez dauzkat betaurrekoak ipinita. Agian betaurrekoekin ipinita, bederatzi ematen diet, Ba, edo zuk uste duzu zazpi. baietz? Ez dakit. Baina, bueno, egon ikusi egin dut, bueno, nahiko urrun zin, nik normalean ikusten ditut beti, aspi, eta lepoa izaten dut nahiko zartoz egon behar naiz horrela zerura begira. Baina nik uste nahiko bitxiak eta politak izan dira. Zubi, zoragarri, zuri, Bilbo hemen txastien gaudeko zuzenean, 11 eta 5 minutu, eta nik adiez puntuak eta ematerakoan ilazki, jogurinak egiten dituen bideoklipei 10 bat emango nieke. Lehen bat ikusi dugu, Ados, zaude? Ai, mi esker. irudi gehiago dauzkagu jogurinarenak besteak beste, egin dituen bideoklipe batzuena, hori bai direla koloretsuak, divertigarriak eta originalak, Dizdiratsuak, esaten gazena, Ea ikusten ditugun oraintxe bertan, hau esaterako, ze bideoklip da hau? Hau da Maite Duzunarekin gozatu abestiko bideoklipa, eta bat da gutxi gora berez, hori, arrotasun handia izan behar sentitu egin behar dezula, bai gay, lesbiana, transexual edo bisexual zarenean, ez? Edo maitetzeko askatasuna handia izan behar dezula, zaiatu egin behar zea libre sentitzen eta izaten, eta orduan erabaki inun, abesti bat egitea horri buruz, eta orduan, gero bideoklipa egiterakoan, lagunak hor daude agertzen dira, hau grabatuta dago Iruñan, hau Lanzaroten, grabatu egin dugu bai Londresen, Japonen, eske nik deitu egin nien lagunei, e-mail baten bidez, esan nien, nahi baldin badazue, nik pasatzen dizuet abestia eta zeo zer grabatzen duzue. Eta orduan horrela egin genuen eta nik uste nahiko bitzia eta oso politak. Bueno, Jogurina, ezaguzu nire e-mailik, Ai, mail emango ze- dizut, bai. eta hurrengo neuri behidatzi, ni oso gustura aterako nintzelako zure Benetan, bideoklip baten, bai. Ze ondo, posten ez, normalean, batzutan jende asko agertu egin nahi du, baina beste jende asko, beldurtzen dira eta lotzatiak dira, eta orduan, ez dira animatzen. Bai, barkatu. Ikusi dugu programa hasieran irudi hauek orain baten bat zuak eta gero gurekin ematu bada. Esango diego, zure azken arrakasta zure hitetako bat. Haze morboa duen bideoklip honek, ezta? Bai, morboa, bai. Zein da zurekin gustatzen zaizuna. A ber, Zu eta... Ai, hau nere ama da. Bai, ama mundiala, bai. Eta bestia agertzen dena, gitarra jotzen, beste mutila, Luis Miguelez da. Eta Luis Miguelez agertzen zen, lan egiten zuen, Alaska
eta Dinarama taldean. Aiba. Berak egin zian abestia Berlinen, bueno, nik nintzen Berlinara egitera, eta gero eskatu nion be bai, zebera hor zegoen, mesedez grabatu zeo zer eta gero pasatzen diazu eta guk montatzen dugu eta horrela izan zen. Urrian diskoa kaleratu dizu? Atera egin nahi dut beste diska bat, baina remezklen diska berri bat, bai. Eta montatu egin dut lehiaketa bat, hori, nire abestiko, nire bigarren diskako abestiekin erremezklak egiteko. Eta nahi behar lima ez dakit nirekin kontaktatu, eta, bueno, ja denbora gutxi falta da, ze irailaren batean bukatzen da epea, baina nahi behar lima dute, nirekin kontaktatu. Hori da, jendeak parte hartu dezake, orduen Jogurina Boroba ikusi, zetan da bilen, eta harremanetan jarri. Eta diska urrian aterako da. Oso ondo. Bueno, badakizue, bestek beste. Orain aipatu duzun konturi, askatasun sexualaren konturi, zuk zeu nola ikusten duzu gai hori zeure inguruan, hemen, Bilbon esaterako? Bueno, nik uste dut garai batetan nahiko ondo zehola, bueno, behintzat, guk uste genuen nahiko ondo zehola, baina batean ez dakit, jendea erlajatu egin da, eta bai gobernu batzuk, ez dakit, Rusiarrek eta adibidez Frantzian gertatzen ari dena, baten agertzen ari da, oain berriro, kriston bronka, eta txeatzen zea, adibidez Parisetik eta travesti bezala edo beste era batetan agertzen baldin bazea, problemak edo arazoak izan ditzakezu. Orduan, orain nik uste indar handiarekin borrokatu egin behar degula, bai, nabaritzen da gainera, bai, juten zea dozein lekutara eta batean ez zegoen oain dela 10 urte bezala ez, eta orduan, nik uste jarraitu egin behar dela borrokatzen eta aurrera. Utzik egitazue, gobernua ipatu zulako, atzo Korta izan zen gurekin, Jose Luis Korta. Euskal Goioa, Maduritoa, baina madre mia, bai, karakter handikoa, bai. Karakter handikoa zentzu guztietan. Bai. Berak utzi zigun, galdera bat zuretzat, jakin barik zuzinela gure gonbidatue, galdera, benetan, sakona izan zelako. Begira. Hori izkatuko nioke, lehendakaria balitzake, denboa gutxian familiak gaurko lanik ez dakaten, soldatek ez dakaten entzako, lola muituko luken hau, buelta emango nioken. Nik uste nik uste banatzea dela gakoa, ez? Ez dakit nola egin, politikoek daukate posibilidade hori egiteko, eta mesedez ez dakit, diru hori jende asko diru pilo bat dauka, eta orduan mesedez banatu, ez dakit nola egin dezaken, baina bai, jende hori egon behar dela alaitasunez bizitzen, egoera larri hauetan jarraitu egin behar dula, orduan, danon artean ez dakit nola egin, baina banatu dirua... Tarta bestra batera. Bai, egin behar da horrela, ez dakit nola egin ez, baina... Aberastasuna, alegia, era, bidezko edo justuago baten zabaltzen du. Bai, argi eta garbi. Jogurina, orain begiratu zeure kamerari eta bota biharko gonbidet hori hartu arnaz alasai eta bota zeure galdera orain txegotan. Zu txikitan zinanean, zer izan nahi zenuen, haunditan, eta era amets hori lortu egin dezun. Ze galdera politxe? Bai. Ze galdera politxe? Orain pentsatan egon ilaski biharko gonbidetu... Zuek adibidez, txikitan zer izan nahi zenuen? Babitu, ni oso gertu nagoenetik. Bai, nik hartzen nuen onelako horrazi bet, eta noten nintzen, eta txartelek eta egiten dituen. Bai, 1, 2, 3 ikusi, maira. Bai, eta neuga orkesten noten nintzen, eta abesten eta. Benetan? Bai, abeslari, edo, bai. Orduan ametsa lortu egin da, ez? Apurtxuet, bai, ondo, enaik kejatzen. Bihar zaitek ezatoz maira ez da txarra, eh? Ez imaginatzen dut ilaski hori egiten, benetan, izpiluen horrein, imaginatzen zaitu, benetan, Eta zuk, mila esker, Jogurinaren fansak daude hemen. Eta zuk? Ni txikitan bidalaria edo beti egotea hortikan bizitzen, bidaiatzen eta horrela, baina bai, argazkilari, beti imagen mundu hori, zabaltzea. Argazkilaritzen eta egitza zara. Nik nahiko ondo, nik nahiko pozik nago. Ametsak bihurtu egin dira. Baldak izuen nik nire txikitoak ametsa zein zen? Zein. Eta orain, irudi batzuekin asko sobetago ulertuko dizuen. Elefanten domatzailea. Izan nahi nuen? Bai, zera? Benetan. Safariak, Afrikan ibiltzea eta hori dena. Hori diot, gaurko irudia Bilbon besteak beste, hori zelako, elefanteak irten dira kalera. Elefantiek bakarrik edo lehoiak, tigreak. Animali. Leopardoak, begira nolak, baina ze gauza ez da? Umen gozamenerako,
Eta ikusiko dugu gainera, bueno, elefantei zer ematen dien jaten, da gainera umen aurrean, eman die hainbat eta hainbat fruta jateko, umei ere erakusteko, bueno, besteak beste fruta jan behar dela. Umeek jakin esaten, zen olako, zenbat jan egin behar duten. Begira. Ai, beira. Sandiak, laranjak, meloia. Bueno, hori broma bat zen, ni txikitan nire ametsa zen astronauta izatea. Astronauta Bai, beti izatea! astronauta, bombero, futbolista. Medikua, eta batean behira, ni travesti. Baina aurrera, bueno, gutxi gora bera, ez dakit. Oso ondo atera zaizu. Vale, oso ondo atera zaizu. Eta atzoko beste irudi batzuk be bai, esan behar dugulako, bete eta egon zela Abando Ibarra, Maluk Josuen kontzertuan, nola egon zen? baina esango dugu, besteak beste, txosnatan sekulako kontzerta izan zela, Fermin Muguruza ikusten horbildu giren gut txosnatara, sekulako giru egon zen, hor etzan sartzen inor. Baina inor, Ai, nik hori falta nuen sentitzen dut. Ez aizea mesedez, oain bertan hemen izan da. Baina, ez da bertan zegoen aizea, alegia. Hori bere aizea da. Bai. Ez dakit galdetu egiten dut. Ez dakit nola izan da. Bai, hori beran ventiladora izango da. Bilare karri zube bai. Karri zuretzako, bam. Edo jendetza guztiek irentzonian agien egiten zion daia mugitzen zioten. Auskalo. Hortxe erakustaldia, gaur be zeregin asko dagoelako, gaur be, urbilduko garelako kontzerturen bat edo beste ikusten, baina zintzelik geratu zaigu, esate baterako, ze girotan Dakizu zer pasen den mugi gaitezken be, bai? Bai, orokorrean giro, bai. Kalera jutean ikusten, ez dakit, dozein lekutera aurki ditzakezu gauza pilo bat, ez? Orduan, bueno, egunen bakoitzean aukeratu, begiratu ze gauza pilo bat daude, eta gaur jungo naiz, hori, ez dakit, pergolarak. Zure plana zein da? Azte nagusian nago lan egiten. Non? Plana. Bihar adibidez jungo naiz ziurazki The Hall ikuskizuna ikustera. Eta zu non zaude lanean? Zu ikustera datorren bat? Hori da, zu zeu ikusteko. Nago goizero lan egiten Hotel Ercillan, elcorreo.com telebistako gauza hori daukan. Eta geho gauetan egongo naiz Sevillatik etorritako lagun batekin egongo naiz lan egiten Kukusoak tabernan, Alde Zarrean, bai ostegunean eta ostiralean. Eta larun batean DJ bezala egongo naiz bebai Kukusoak tabernan. Ondo. Bai, eske gero goizero hori lan egiten bebai. Ai, mesedez pasatu. Eta ipintzen dizut, zer nolako musika gustatzen zaizu? Niri zugi hartzestasun dana, niri esnekia gustatzen zaizkit. Bai, hori ipiniko dizkizut. Bai. etorri. Abestut ez da soportxu bet? Bai, nik maite duzunarekin gozatu abestean. Bota. Maite duzunarekin gozatu, askatasune galak zabaldu, zure nortasunaz eskutatu, barruko gogoa aldarrikatu. Hori, gutxi gora bera. Ondo, ez naiz oso abeslari ona, baina bai abesteak egitea gustatzen zait pilo bat. Ondo, eta guri entzutie. Ai, mila esker. Guri entzutie, eta zurekin egotie. Ai, mila esker. Bai, noski, mila eskerre jogurina boroa. Jendetari dudalako, hemen dana pasatu eta dana jogurina. Kaixo. Bai, dana kabur egiten. Ondo. Bueno, gauzatxo bat, gu bihar ilaskita biok hemen gara gonbidatu eta momentu divertigarrik iagorekin, bihar amarrak jota, beti bezala. Mila esker jogurina, sorte hon eutxi horri, benetan. Beti izaten dut beldurra hondizan euskararekin, baina oso gustora egon naiz eta aurrera. Eta entzundakoak entzun eta gero zui orain zenbat gauza egiten dituen jogurinak eta hemen, benetan eraman azazue eta zuekin galtzeko gogoa daukat gaur. Egin nirekin nahi dut. Hori da. Plantxu betengo. Zuk eta biak eta badakizu. Baina plana urrengo egunean zain, bizar, hementxe amarraketako izen, hementxe gongo gara lasauen zain, egi esan, gustora tortzen gero, na? Eskerrik asko horregotiarren, musean egon Agur, aio!